lehoia eta xagua. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Oianeko erregea da lehoia, animalia guztiek beldurra handia diote. Baina egun batean siesta botatzen ari zen. Eta hantxe gerturatu zitzaion xagutxo bat, xagu gazte bat, xagu jostalari bat. Eta hantxe hasi zen, lehoiaren inguruan korrika, eta gero lehoiaren gainean saltoka, eta behatza belarrian sartzen, eta behatza sudurrean sartzen, eta bigoteetatik tira egiten, eta halako batean, lehoia esnatu zan, eta atzaparrarekin, rost! Xagu harrapatu zuen. Harrapatu zaitut! Ha! Orain jan egingo zaitut! Ez, mesedez! Esan zion xaguak. Ez nazazu jan! Zergatik ez zaitut jango? Jaten ez banauzu, agian noizbait lagundu halko zaitut zerbaitetan. Zuk ni lagundu? Ha! Aizu, xagutxo, humorista errainda zaude, Askatu egingo zaitut, baino grazia asko egin didalako esan didazun hori. Eta askatuzun xagua eta xaguak ospa egin zuen. Handik denbora batera, hantxe zijoan lehoia, oianetik, ibiltzen lasai-lasai, eta bapatean, makil bat zapaldu zuen, krak entzun zan, eta sare batek lehoia harrapatu zuen. Lehoia garrasi batean horruka eta garrasika eta hantxe zeon bineon ezin zan libratu. Soka asistrin batzuekin, lehoi indartsua helduta. Eta hasi zen garrasika, hantxe oianeko animalia guztiek entzun zuten lehoia, baina inor ez zan ausartzen gerturatzera. Bestela jan egingo zituen eta. Nor joan zen eta xagutxoa, xagu txikia, xagu jostaria, eta xaguak esan zion. Zer duzu, lehoitxo, hantxe garrasika eta esan dezu ikusten hemen harrapatu egin naute eta ez naiz eskapatu hemendik eta nik favore bat zor dizut, lagunduko dizut. Nola lagunduko diazuta? Baietz, igo zen xagutxoa zuaitzetik, jetxi zen, eta hantxe hasi zen sarean, kras. Lehenengo soka bat askatu, kras. Gero beste sokatxo bat askatu, kras. Beste sokatxo bat askatu, eta danba erori zen lurrera sarea, eta lehoia. Eta hantxe, oianeko erregea, animaliarik arroenak, eskerrak eman behar izan zizkion, xagutxo txiki eta jostari bati. Eta katu, ipuña, bukatu.